Bueno, eta orain, gaur gure egunik gustokoena astelena da, zergatik, gure gonbidatua hemen datorrelako eta gurekin sartuko delako orain paso emango diogu. David Pérez Sañudo Bilbotarraren azken filmaren protagonista da. Bera Irune du izena, bere papera egiten du pelikulan, azken erromantikoaren azalean sartuko da, gure aktorea, eta hemen gurekin izango da. Biba, Miren Gaztañada! Aupa, Miren! Apa, Miren! Arratxaldean zer moduz? Ongi etorri. Herrik asko. Ongi etorri, Miren. Herrik asko, bikote. Ongi zaude orduan. Bai, ongi. Bueno, asteko egunik onena ostirala ere izan daiteke. Ostiraletan estreinaldiak izaten direlako. Alaxe da. Esate baterako azkeneko ostiralean, azken erromantikoak filma estreinatu zen. Ez zuen pelikula bat karteleran dagonean, Miren, urduri egoten zarete, beste sentsazio bat izaten da. Ba, bitxia da, Egia da ez dela antzerki obra bat estrenatzea bezalakoa, baina guk estrenatu genuen zinemaldian pelikula. Eta ematen zuen ja, bueno, ingenula, baina bapatian ja berriz estrenua eta bezala, popoia berriz urduitasuna. Eta, bueno, baita, beti urduri. Beti urduri. Beti urduri. Bai. Egia. Tranquile zineon. Hori komeria. Iruneren papera egiten duzu, Irune da protagonista azken romantikoak pelikulan, nolakoa zara, edo nolakoa da, Irune? Ba, bitxia eta komplexu egia esan. Irune dago dolu baten erdian ataskatuta, gurasoak hiltzaizkio eta ez aurrea ez atzea. Bera oso pekuliarra da, zailtasun handia ditu besteekin harremantzerako orduan, eta iraganean bizi da asko, eta bere vulnerabilidade horri aurre egiteko oso kotidiano estu bat dauka eta oso bitxia dana, ez? Bakartia eta oso grisa. Dauzka bere sandwichak, maionesa, tuna maionesa, oso pekuliarra eta oso tristea da bere bizitza egia esan. Iraganean bizi delako batipat gehiago, ez? Baina, bueno, baditu bere koloreak ere bai. Eta zuk izaten duzu edo zuk egiten duzu protagonistaren papera, zu duzu rol nagusi hori. Pelikula bateko protagonistaren papera egiteak, badu bere lan karga? Bai, eta ardura noski baietz, baina da pari bat eta goxoki bat, bai, oso zoragarria dana. Bai, egia da, batez ere, kasu ondan gaina protagonista hauetako bat denbora guztian zegoena, ordu ni sartzen izan rodajean, pertigakoarekin, eta ateratzen zinean guztiekin, ez? Eta hola bizitzeko aukera ere bai, lan jardunaldia ere zoragarria izan zen, talde egin genuen, eta asko ikastezu. Gai asko uztartzen dira, ez da, beldurra, maitasuna, bizitza, lan, gizarte eraldaketak, nostalgia, familia, hori denak uztartu egin behar ditu Irunek, nola uztartzen dira horiek denak? Ez zen dizut erantzun, Davidekin hitz egiten ere bai zuzendariarekin, esaten zuen berak, ez dakit, pelikula egiten ari ginen bitarte horretan ere, nola uztartu modu hori bilatzen ari ginen une oro, ez? Gai asko dira, gai askok egiten dute bat, eta nik uste dut bai lortu dela nahiko naturaltasunez egitea eta denak izatea bere koherentzia, ez? Eta filmaren testu inguru hori gertukoa egin zaizu? Baitz esango nizuke. Aber, testu ingurua, bai, besteak beste horeretako papeleran grabatu genuen, da ni horeretan jaio nintzen, eta ni papelera izan dut etxeparian nire lehenengo 6 urtetan, ez? Eta bai, nik uste testu inguru hori hurbilago egiten zaidala ez dakit zer burgesiako etxe bat baino gehiago, ez? Bai. Orduan Irune eta Mirenek badute antzekotasunik edo? Badauzkate bere topalekoak noski baietz, bai. Zurire atuna eta maionesa gustatzen zaizu. Bira, ez zait justo ordan, baina... Asko kostatzaizu paper horretan sartzea? Ez. Erronka bat izan da zuretzat? Erronka izan da, eta lana eskatzen du, baina ez da izan borroka bat, ez. Izan da plazerretik ere sartu naiz. Egia da, exigentzia bat izan duela, norberaren vulnerabilidadearekin ere, ireki berrituzu zure barruko ate batzuk, ez? Zuri ere barrua mugitu dizu orduan, ez da? Onoski bai. Eta mugitzen utzi berri duzu zure barruari, ez da? Gero ateratzeko ere zeo zer. Baina oso bide ederra da. Eta zergatik titulua, azken erromantikoak, zer esan nahi du? Interesgarria zen ikustut irakurtzen dugunetan, lehenengo aldietan beti da, maitasun erromantikorantz jotzen dugula, ez? Eta naiz eta baduen hortik zerbait, nik uste dut Davidek heldu diola, Txanik novelan, lehenago, erromantikoa hitzak ditula kapa asko zentzu batean. Orduan, Irunaren kasuan da pelikula honen kasuan nik uste dut asko duela atzera begiratze horretatikan.
adibidez, gauza asko agertzen dira, baina Iruneren aita, eta ikusten da baita ere pelikulan, garai bateko langileriaren borrokaren barne zegoen, sindikatuen barruan, garai horretan komunidadea beste modu batean bizi izan, baita ere bizilagunen arteko komunidade horiek. Eta orduan ikusten da, Irunek bere bizitzari zentzua iragan horretan aurkitzen ziola, eta iragan horrekiko duela begirada idealizatu bat ere bai, zeren azkenan iraganak ere bere argi eta itzalak dauzka, orainak bezala. Orduan, erromantizatze hortarako joera dago une oro. Eta maitasun erromantikoa agertzen da, pertsonaje bitxi baten bitartez, hor badago Renfeko interlokutore bat. Eta bueno, da Iruneren nolako Tinder analogiko bihurtzen da. Bai. Ze, ordutegiak galdetzen dizkio, horrelako gauzak, ez? Horrelako gauzak, eta bere... Horriko daurrengo trena... Hori da. Eta ordu nolako bitxikere horietan, bere bizitza gris horri, bere fuga punto llegar harrapazizkio, ez, kolorea emateko, bai. Iruneren bizitza goitik behera aldatzen da, besteak beste, bularrean kozkor bat aurkitzen duenean, ikus ezagun albistearen berri lagun bati ematen dion momentua. Kozkor bat da. Zesatezu, kozkor bat? Bueno, lase Irune, seguro ez dara ezer. Hilekoa jetxe zeizu? Zene batzutan hilekoa jaiste zaitu. Medikoak esan dut urgentea dela, baina amarera pumandat itzordua. Eta ez dut usta gauza bera direnik hori eta urgentea itza. Eta noizti sentitzezu? 3 aste. Eta nolatan etzea jun leheno medikoaren gana? Oza txarra ematen zuteko. Eta pribatura dituezu? Seguru badutela tarte 12 baino lehen. 10 baino lehen. Bueno, 10. Baina posari naiz joan? Naiz da osakidetzan eduki itzordua? Ordaintu bezu bai. Eta bezala, ez. Hortxe, kezka asko horre. Pelikularen zati bat. Esan daiteke adine ertaineko emakumeek empatia sentituko dutela Irunerekin? Bai, nik uste du baietz, zalantzari gabe, bai. Bai, ze ikusiko ditugu, azkenean Irunek koiskor bat aurkituko du bere bularrean, eta aurre egingo dio prozesu mediku bati ere bai, ez? Eta erakusten dugu zer da nolako prozesu mediko bat, modu gordinean, eta nik uste dut asko sentituko garela oso identifikatuta. Miren, bigarren aldia da, David Pérez Sañudo zuzendariarekin lan egiten duzuna, hanen aritu zineten aurretik elkarrekin. Zer moduz, Davidekin? Ez du zer izan lehenengoak eta bigarrenak. Ez? Ze lehenengoan personaje txiki bat egin nuen, eta holako pertsonai txikia dituzunean, iristen zera rodaje batetara, itxezu zuri aldezu moduan, eta listo, ez? Kasu honetan viajea beste erabatekoa izan da. Eta oso ondo egia esan, ze igual topiko bada, baina nik prozesu honetan periodista esaten zian, gogorra izango zen viajea, eta orain emaitza honak jasota. Ba ez? Ez da gogorra izan. Lan asko indegu, eta nekea bai jasan degula, baina nik uste Davidengan ematen dela kombinazio der bat giza zaintzarena eta exigentzia artistikoarena. Eta hola bai. Bai. Laguntzen aldo ezagutzea zuzendaria? Zuleno berarekin lan egin duzu, erraxago da? Nik ezagutu dut, ezagutu, prozesu honetan ezagutu dugu elkar. Bai, aurrez aurreko hori konfiantza hartu eta lagun egin gara egia esan. Eta hor noski behar dituzuko digo batzuk. Ze ordu pile bat pasatzitzuzu elkarrekin da. Bai ala bai, ezagutzen duzu bera, bai ala bai. Baina esan dezu moduan ze garrantzitsua den zuzendari baten papera, ez bakarrik, azken emaitza horretan, baizik eta hori aktore lanetan garatu alizateko, beak oso idei konkretua baldin baduke, igual zuk nola eraikitzen dezun pertsonaia eta berak ze ikuspegitik edo nola eta nola eramaten zaituen zu, berak nahi duena lortzera, edo elkarren arteko lan horretara, ez? Bai, ze oso elkarren arteko lana izan zen, baina Davida zuzendari bat benetan bere aktoreen kargu egiten dana. Eta oso hurbiletik bigilatzen duena prozesua, orduan, nigo goratzen naiz, alde batetik egin genuen barnelan bat, gidoiari begira, huelta eta huelta, gehinik beste inbeste, baina gero ja rodajean oso eskultorikoa bihurtzen zen prozesua, ze gogoratzen naiz behin, igual, momentu batean, hola, bekainak jetxin ditun, da David, ez, Irunek bekainak beti gora. Eta, klaro, zan, eske tonuan egon berginan denbora guztian, ze bestela personajia desdibujatu itezan, ez? Eta bitzen zortan zuzendaria ondoan edukitzea zinbestekoa izan da. Inaiko kotila naiz da gustatzen zaiak illa. Kastin bat egin altzen horra sartzeko zuzenen, ja? Kastin, eta kastin, bai. Hiru buelta olen genitun, bai. Hori kostin da orduan. Kostin, bai. Baina, eta 2 orduko kastinak tarteka, bai, etzan, hola, askarreko zeo zer. Pentsatzen unez ez? Zango zula, miren Gaztañaga hemen. Ez. Eta, baina ederra izan zen,
Oire, a ber, Horreri ikasiko da. sufritu genuen, baina ikastea. Kastinak ala izaten dira. Horra. Osuz Lehen esan bihurtuko duzuna, zuzina. lehen esan duzuna, beti urduri. Beti urduri? Bidean aurre egiteko. Tranquile zineon. Beti oztopoak genitzen. Halaxe. Irune ikusi dugu papiroplexia egiten. Bai. Ze presentzia dauka papiroplexiak? Ba, aipatzen izuen personaje, Renfeko personaje hau bezala, papiroflexia da, azkenan Irunek bere, artearekiko badu doaia eta badu desioa, ez? Eta ezin izan du, zirkustantzia batzuengatikan hori garatu, eta bere ies puntuak ere artearekin du zer ikusi. Orduan tarteka ditu bere momentu personal horiek, paperarekin, loreak, berak papelera baten lan egiten du, orduan, baita ere komuneko papera erabiltzen du, bueno, Berarentzat terapeutikoa edo, ez? Erabat, eta konektatzen du bera ere bere desioekin. Hori ikasi duzu edo bazanakin papera eta... Ikasi egin dut. Bai. Komuneko paperarekin oso gauza politak egin. Bai. Hor mundua dago. Desde luego. Bai, halaxe da. Miren, lehenera aipatu duzu Donostiako zinemaldian estrenatu zenutela filma, azken erromantikoak. Zenolako esan nahia du, zuretzat? Oso berezia. Bai, ze alde batetik etxean gaude, eta era berean Donostiko zinemaldiak badauka allo, internazionala, baina gero atmosfera eder hori urtero bizi duguna, ez? Eta bai, bazan amets bat, zentzu batean hori bizitza ere bai, eta oso ondo juntzan urduri geunden, baina era berean lortu genuen gozatzea, esperientziaz, harrera oso goxoa izan zen, eta oso konten egia esan. Eta filma bere bidea egiten ari da, Donostian estrenatu, Sevillan ere izan da, Europako jaialdiaren barruan. Bai. Ez dakigu ze harrera izan ote duen, edo nola hartu den bertan pelikula? Ondo ere, bai, egia esan. Sevillan zeuden batzuk zinemaldian ikusia zaukaten, eta oso goxo, oso interesa handiarekin, eta oso konten gaude egia esan. Hollywoodeko aktore bat, ematen duzu hori ikusi. Bai, eginen. Zu beti guapa zaude, ez da pelota egiteak. Hori ematen duzu Hollywoodeko... Ez que hori ja bodorri joa zan. Oso Ezkuntza gura bezala inbergen. Disfrutatzea joatea, eta hori pasatzea. Holaxe. Erdizka ibili gabe, hobeto da hor, behin joan da, dena ematera joan, eta listo. Halako aukera izan da. Hombre, ez que, bai. Gustatu zait esan duzuna, behin baino gehiagotan, goxo hartu duela jendeak, eta hori da agian, nik ez dut pelikula ikusi, baina transmititzen dena bere zailtasun guztiekin eta gordintasun guztiarekin, eh? Bai, zegia esan zuzendariak behin da berriz diot, egia da, pelikula luminosoa dela. Zu sinopsia irakurtzen badin badezu oso gordina dirudit, oso tristea den pelikula bat, baina egia da, baduela asko humoretik, baduela asko goxotasunetik, ez dakit, badu, bai, bihotz handiko pelikula bada. Badu.